uste dut zela 56 hasi zen. Hemen gerra bostien, nik uste dugu izin zela lehen gokue, eta instituzien omenaldi bat 3 abare, ozen hemen, da horriku bat zuzien. Gu mutiko egiten da, guk eskutzarazko igarri hori, baina jentean hausizak eta hori falta botatzen zuen. Zergatik nik entzun den nire gurasoei eta hemen oso dantzari honako zen gerra horrien, hemen ikolabakoak eta aranatarrak eta ormatxatarrak eta oso dantzari honako zen. Gero hori debekatuta zen, eta hemen nahiko nik uste dut, suerte euki duela, hasi ziren Ramon, azizan hori, abare honei instituzien despedida horrekin, Ramon Jukun, Ramon Ormatxea, izan horren sortzailea. Harik erakutzen lehengoko, dantzan pare bat, 3 bat, eta da, orduan piztu zen hemen, abizio hori, zein guk aztien ikusi baino zen dantza horrek, eta zirinen, sortzio, beratzio. Eta orduen horrei mutilok eta ez desantzien iraitxai. Hau jarraitu inbida. Eta, jarraitu hau, eta topau lagunek, nik dispuesto nau ensaiatzeko, eta topau lagunek, eta holantxe sartu zen taldie. Baina gero, ikesteko gehiago, ekarri hauien Gasteiztik beste talde bat. Txirinbil, dauken izena grupue, eta etorten ziren ensaietan eta erakusten Aramaixoko grupuei. Eta hortik etorten ziren, beste 3-4 bat gazten, horrek zaukin, kirantzko meritu zaukin. Etorten ziren Gasteiztik legutiba, otu ziren, da legutitik ona oinez etorten ziren. Da hemen, dantzan egiten zuen, orlo egiten zuen, batzin poliko horien, beste hartzen gure baserrien, eta erdi juergana presentan ginen, Ensaietan da, hainbeste lekutan hemen, hasi ginen udaletxeko salobien. Gero, eskola zarreko eskapeetan. Hemen bebai, zaztinen bebai, egin. Zinien, esena iso azpizien, dauen lokalakan oso txikixe da, baina, hemen ensaietan gen. Akorotan da, domeketan da, zapatuetan da batek nira, Andramesa bebai. Andramesako golezpeen, ara betik eduten guaino lezea bezinak, azeitunak eta arrozu bizetareuten abien, da zetezan goiz bat, ona, dantzamai horra, Elizan, sakristiza zarrien, han etxen ensaio bebai. Gu dantzan, bete izeten zen, gonagorrixe, korpino zurixe, eta pañelo bat. Nik eruetenen nire aman eruen hauen pañelo bat. Eta zan lora asko eta kolore asko aukena. Gero ja horti pasau zen baltza eta motadun, Eta nire bai dantzari zizen itzen, nire itxaskuten itzen udaletxea nien eskatilatxo bat, ni 7 urte, 8 ez dakiz emat. Batero marra falta zanien nire itxek neuri fitxen usten, de komodin. Eta gero grupuko ebe bai, guztau ebe bai, eta bizi guztien Euskal Herriko dantzakin lotuta. Eta nik itxien, anai etxizura izan ziren. Nire etxe eta amorro irue. 10 urtetik gero, dantza makarek izan. Guk hasi egitzen nien, kalien ibiltzen gitzen jolasen. Baina batxe, dantzan egiten den kalien, eta ja gero sortu zanien grupu, eta ja jentie hasi zanien ensaietan, eta preparetan apur bat dantzan egiteko, ayuntamentuko saloien ensaietzen nagoien, eta ateik egoten ziren zabalik. Han ez geuken zehaitzik apuntau inun bez, da ez izena emon da ez bez. Joeten gitzen, eta ikusten, ikese egiten gen. Eta gero kalien gure jolasetan egiten gen dantza. Gu, ofizialki, hasi baino lehen hau, ja, grupuen sartute eta ikesten, gu kaletia badakigun zelan dantzanen bizan. Hasi barabanakue, binakue, launakue, sortzikue, makildantza, espatantza, arkudantza, zagardantza, gaztute egiten duen, zergatik dantza dana egiten dituen bai emakumenak eta bai
egizeko manak, ez da zarreten iguan emakumon bat falta, eta haren tokixen mutilek egiten ginduen, ero alderantziz. Arkudantza, mutilekin kurtzi, pañelue, zintadantza, eta joti sueltue. Hori, guztita jakun pila bat dantzan etxe hori sueltue. Nire denporan adibidez, San Miguela dantzan etxe oso gutxi ikusi zen da aramaixon hori. Galdu ingozan oso biztosu esan, bera, eta batemati esaten mutzez, da San Miguela, eta San Miguela bakarrik nauzisek ezauketan daue, ez? Eta zan oso biztosu, aingerua, eta horrelako San Miguela bera, eta horrelako borroka bat bien artean, eta hor gelditu zen plantamendu, politxena, desde luego, nik oin etxakori dantza. Eta horrelakoik, gainera hemen gaztiek, ikusi izan ditut, adin guztietakoek hori beroi egiten, ez? Ez dakit, agian zagardantza, konnotazio batzu badauko, Arameixoko inguruaz eta bar, baina, ez dala hemengoa fijo. Zintadantza gehizien guztetek jaten da. Eta alegria, buelta batzuk emuneta. Da gainera, konfunditu beste barrenin eta jazta. Hala, haide. Politxan, ni zintadantza asko guztau jaten. Nik hasi nintzen nien, bi talde gutxienez sortzikoa sortu ziren, hortan 16, 20 pertsona, ero 20 piku, bai egoten gitzela. Ni hasi nintzen dantzan 7-8 urtekin, Adelakin eta lagun kuadriakin. Nire etxien, nire familixan ez da dantzarixek egonik ez dut nire gurasuek eta dantzarixek izen dianik. Eta orduen lagun kuadrian joeten ginenez, gube bai. Gure helburu esan, Arameixoko jaixetan dantzan itxie, lehiaketan, urtero itxen zen Araman, lehiaketa bat, eta Arameixoko taldi esan punterue. Beti gelditzen ginen oso ondo. Eta orduen, ara, diputaziotik deitxitxoskuen, edo zein ekitaldi baten parte hartzeko, edo Arabako dantzarin egunien parte hartzeko, eta bar. Da horrela, ibilbide motza dantzari moduen. Da hori bukatu zanien, hasi ginen, beste rol bat hartuz, ez? Da rol hori izen zen, ardura apur bat hartu nahen, beste Ines Gardokirekin, eta bion artean eraman genuen taldetxo bat. Eta gure helburu zen baita, Arameixoko jaixek, auzoetako jaixek, Andarmaixak, eta joaten ginen baita ere, Gasteizera, ero Arrasatera, ero Gipuzkoako dantzarien egunera, eguen hor ibilbideatxo bat. Nigo goratzenaz, Sastinan egiten genuen dantza, eta nire andereinuek izen ziren Ines Gardoki eta Maiasun Salaberri. Anaie saiatzen zauen mutilekin. Eta ni goguen oroipena oso ona dauket. Dantza oso posik egitzen. Malaletxi bazokien honeik, gure andereinuek eta ni gogoratzenaz, zerrendak, hilerak ondo, gugaizke egiten gendu, zelako bronkak hilerak itxiko. Baina ez zupentzau, horreik hilerak eta ni gogoratzenaz hori bronka jasotzen gendula, alatabe hilera gaitik. Eta gero, Inesek utzi hauenien, gelditu nintzen beste batekin, beste arduradun batekin, Anus Castillokin. Eta Anusekin beste urte pare bat, eroiru inituen, baina bizkanaka. Gaztiope, beste ekintza batzuk, jorratzera hasi ziren, eta ikastoletatik beste proposamen batzuk eta jasotzen zuten, kirola, multikirola eta horrelakoak, eta hor, ume barik gelditu nintzen. Ume barik egongo ziren, 6-7 guren zaiok ziren, oso zereak. Eta orduan, motivazio galdu ingen, neu, eta eurape eta orduan, eta ere inz. Gelditu ziren neskak, neska kuadrilla bat, harik jarraitu zuten, eta hori zen arixe, ez? Gero, lotzeko,
urrengo etorri ziren arduradunekin, Adela, Ainara, Lourdes eta hoiekin. Eta horreik, piztu izuten baita ere nolabait, beste hasi desberdina sartu zuten eta eskertzeko da. Gainera denbora hartan asko ginen, ze mutil asko eusen, neskak bebai bastante, adin askotakoek, gurekin txako geixenok ibili ginen dantzan. Gero apurka-apurka hori, jentia joeten hasi zen, mutilek joeten hasi ziren, baina hori bastante asko ginen. Gu dantzan gingo zela, irakasle geunken Anus eta Lourdesek eta Anusek itxia hoienien nire hori barren saiole jalde eta Inoa Gorona eta hasi ziren erakusten. Horreipe apurka-apurke izteko bat joan zan, gero bestia joan zan, eta ja nire austozala azkena izteko zauela, baina eta no jarraitu bidau, jarraitu inbidau, dana honek jarraitu bat auki bidau. Eta ja baina ez da hori hor, eta neu. Ni hasi nintzen penimut estelako dantzataldi bertan bera gelitzi, urte pilo baten egonda intan landana hor, holan, bukatu ezin zan. Gero neu hasi nintzen, nire lagun batekin, Maiderrekin. Bisok hasi ginen, Maider joan zan. Gero neu bakarriko nintzen urte batzuta, baina Adelaz behin lan barriketan, eta Adela zer, eta beste da. Neu lagunduko zut, eta bisokin gaun beste urte pilo bat. Niri dantza asko guzta izan kat, hortan, niretzako da oso barruen doke dantza. Eta niri pena usten, Aramaizoko taldea galtzia, no? Hortan ezagutzen Ainara, nik alabat txiginen, no? Nondikon, alaba bisek esan utzen, Ainara, nik esforzo ingot ez galtzeko taldia. Eta holan sartu nintzen, Ainarakin eta horregun nintzen urte batzuk. Egixe da, azkenien ez da bakarri dantza, gauza asko daukutzu egiteko eta dana ezin heldu, ez? Eta azkenien, handia 7-8 urtera, Ainarak eta Bisok erabaki gendu niztea, eta horia bakarri gendu kanpoko jentia, Aramaizon ez hoben inoz pres jarraitzeko taldiakin, behintzet taldia mantentzeko. Eta hor, badaz, maizu desberdin edaz, oianekin gabietzen zen. Hori zen zan ez galtzearen. Iristen aitzona, neko esan ziotelako dantza irakasle bat behar zutela Aramaion. Eta justo beha hasita zeune bai dantzako klasek ematen, eta ezin zon orduan bioketo ginen. Eta hemen ze aurkitu non? Aurkitu non oso jende zoroa, oso motibauta, dantzarako, beti prest, dena ondo etortzaile, ikaslei, eta gozada badagia esan ze. Gerozta ume gehi ustet aidiela animatzen bai, txikigotatik, txikienak dituzte 4-6 urte eta 13 dare, iruditzen zait oso talde potentea, kopuru aldetik. Metodologiare bai aldatzen ju naiz, ikusten dut umek, Aramaioko umek, gaitasuna handia daukatela sormenerako eta ideia pila bat dituztela, eta orduan saiatzen naiz beraiekin gauzak sortzen dantzan. Eta heldukin bai, baina heldukin orokorren normalen, zailagoa da, baita taldea oso handia da, orduan, baina aurkitu non hori, motivazio handiko talde bat, dantza asko gustatzen zaion talde bat. Niretako dana da, konjunto bat. Horri azken nien die, dantza desberdinak, dare betiko dantzak, fandango, harinarin, horredanak. Gero da, koreografisak, gaur egun ditzen die, pilo bat, jantzixe bai, porque koreografia bakotxa dauko bere jantzi, ez da lehengo jantzixe, bakarri zala, ez da basarritar jantzi hori, jadare beste jantzi batzuk. Niretako dana dauko lotura bat. Nik uste dut, dantza taldeik auki dagoela evoluzio bat, eta zaneik evoluzio hori
izen dela handi baten positibo, ez? Uste izen dela dantza talde bat, ez dana estankau bere lehengo garaietan eta lortu dagoela benetan gizartearekin gizartera egokitzia. Nik uste dut hori izen dela bat ez be, eukidoguelako irakasle aldaketa batzuk, ez? Hasiera baten baizien igual lehengo dantzak itxen gituen, izen zinta dantza, txakarranko, espata dantza eta abar, eta hoin itxen duguna gehiago da, gaur egungo abestisekin koreografiak sortu eta koreografia horrein oinarria bai da lehengo dantzen pausuek. Oin 3 urte, hemen eskaini zuten ekitaldixen begire hon nintzen eta harrituta egiten nintzen. Claro, konzeptua guztiz diferentea, ez? Eta konzeptu horretan, ez da bakarrik dantza. Konzeptu horretan sartzen da, dantza, bertsolaritza, musika, abestia, eta hainbeste ikustea eta hainbeste jende ikustea eta adin desberdinetakoa, onkituta horitu nintzen. Benetan, ez nuen pentsatzen, mozin hau txenaz. Ez nuen pentsatzen golpe hori jokozunik, ez? Eta, zoritxarrez, azkenoko 2 urtetan gelditu gare bat zera, baina badago hor, badaki jentea aritzen dela, jarraitzen duela, gogoa daukala berriro euren zerak ekitalditxuek eta itxeko, eta hori nik hor hainbeste urte bizi ondoren taldea, gustoko dut. Eta, lasaitu itxena, nipentzaten duen azkenan eunitzela. Baina, badago gaztiek, neskak, mutilak, eta konektatu daue. Hori da importantea. Bastante hasi da dantza taldea. Eta eukiditu jeitxiera batzuk, eukiditu adibidez irakasle aldaketa bastante azken urtietan. Baina bestela, ontxe taldea igo da bastante, jende asko da apuntatuta. Hori bai ikusten dara mutilen falta, porque ontxe bertan gaz, como 3 mutil. Oin ikusten duten nien dantzan taldea, esaten da, neskak pila bat zela, unbien eta hola. Baina mutilek, ez da geniran afogor nintzen dabe, pelotan, da gure denporan, egiten gure mutilek, bestek ez dakit erregakun, frontoi bezaban. Lehenengo urtietan apuntetan diez mutilek, gurekin batera, neskakin batera, baina gero iristen da adin tarte bat nun mutil horrek aukeratzen dauen beste kirol batzuk, esaterako futbola edo saskibaloia, nahiz eta beste batzuk jarraitzen dauen, Baina nik uste dut hori dela, gutxien guztetan jatena. Gaur egun azkenen gure taldien gehienak karelan neskako. Eta hemendik gonbidapena herriko mutilei dantzetan animetako eta holan badanok batera askogatik aberasgarriagoan zerbait ingo duelako. Mutil batzuk ez dira trebiruten, ni txikitatik guztetan jat, eta hemen segitzen du. Ni hauket pilo bat estraskolar, baina ez da importan ni segitu dantzan, ni uste dut segitu betela dantzan. Aurten oso ondo nabil eta ni uste dut aurrera segituko tela, jake dantza gustatzen jatela mordoa. Nire aititakin guztetan jat itxia dantza berekin, orduan itxen dugu 2 sok batera, aurrezkoa, aramaixokoa. Nire aitak esaten duztena dantzan ikusten duztienean, nazela un crack, eta haber segitzen duten beti dantzan, eta guztau itxen jakola nire ikustia dantzan. Niretzat dantza hasiera batetan, beste ekintza bat moduan hartu nen, baina bizkanaka erreferente bat izan da, negusiekin, eta harik ikusten dituen hemen euren zehaz, eta nolabait, tira egiten zu horrek ez, nipe hori guroko neuke itxie ez, da hori importantia da, referente bat aukitxia. Eta, dantza egiten dozunean, danetatik egiten dozu korredia zinuen, elkarkidetza, dana, psikomotricidadie. Gaur egun, ikastoletan horrelako ekintza bat sartzie, ezinbestekoa da, uste dute, nire ustez.
Bueno, gero nagusitute gero, irten zan oin dauen aukera hori, ez? Oin dagoen dantza talde, dauz adin guztietako umiek, baina badau talde bat nausixenak, emakumeen talde hori, ez? Eta nire hasi nintzen, oso gustora gainera. Eta gainera, gauza barrixek ikesten, eta oso gustora. Dantzan, hasi nintzen, hemen ara maizon izan, uste dela 60. urte hurrena, hor. Eta, hasi ziren kristonen saioek itzen, jente pilo nausixek, lehen ibilitzakuek. Eta, beti ukitzen dozu hori, ez? Eta hasi egiten, galdezka gure adineko beste batzukin, eta, segaitxik ez, eta tentau ginu zen irakasliek, eta, lan sortu zen, eta, barrezkero ez dakit, 12 bat urte hori izango dira. Eta hemen jarraitzen dugu. Eta segaitxik, niretako dantza ez dakit, beti guztau jat, beti egon da zaletasun hori txikitzatik. Orduen, niretako izan da, amez realidade bihurtu dena. Hor bagaz 20 pertsona, ez? Baina ja, adina horretatik eta joten garen horrak da barruen dokugulako dantza, ez? Eta, eta gize da talde horretan, nik bukasi gintzen nien erakusten Ainara eta Bisok adin taldekua, jente asko dantzatu badik ez hauen indantza sekule, bezez? Eta nik usteoz urtiekin maitatu egin dutula dantza. Euskara, ahotsa, bihotza, Euskaldunok biltzen dugu kantatzera, Euskara, batio, amora, Euskal Herri bazken guztietara. Euskara, ahotsa, bihotza. Dantza niretako izen da, nire bizitako zati handi bat, oso gustora ibilina zena eta oso gustora injoten gauza bat. Eta ondion be hori, irratixan entzuten bot, edo nire lanien bedauket musike bilitza eta dantzako musika urte entzuten dotenien hankak dantzan hasten die, eta eskuek, eta ondion be barruen dau. Ni gaztian itzenien, guztetan jaten asko, eta dantzan pasetan hain ondo, bueno. Nik anamezoko gaixetan, eta disfruteten hauen, dantza bat egota fuego. Orduan, alpargatak, gaixetan alpargatak, nik igual bi pade apurtzen hauen, jota fuego hor, claro, adokina zauen, jota fuego, ni guztetan jaten asko dantzan itzia. Nire haitxe dantzarixe, nire ama dantzarixe, eta ni beti dantzan. Ni prestetan nahu dantzan itxeko, musikin zuten moto, hortxe bebai, untxe bebai. Beti. Eta, Euskal Herriko dantza, izen diez, nire, zelan esango zu, nire susterra, dantzako susterrak. Porque nire amatx, beti zauen, tiki, beti dantzan, nire haitxe gutxitxua, porque zeritxua usen, baina beti bai prest, eta pentsago, niretako dantzi izan zan, titixe moruen. Joantzako bat, porque, dantzan, eta titixi hartu petxetan dut patea inela. Dantza da lana, dantza baita da niretzako adierazpen mota bat, ze ni ez naiz izan oso hitzezkoa, hain naiz pixka hartzen konfiantza hortan ebai ez, baina bai kosta izan zaigei, orduan masterra egin unetikan, gorputzakin beste adierazpen mota batzuk ikasi ditut, eta orduan niretzako dantza oso baliagarria. Gauzak adierazteko, emozioak adierazteko, terapia bezala ere, harremanak sortzeko, taldetan hori pilo bat ikusten da. Ze harreman polita sortzen den dantza talden, ez, azkenen. Ze momentu politak pasatzea ditugu dantzan, batzutan gogorrak ebaiz, orduk sartu behar dira, gauzak errepikatzen, eta baina azkenen hor sortzen den konfiantza eta harremana oso polita da. Eskertzie goreku neuke, hor ibili diren guztiei. Hau da, arduradun guztiei. Horrek izan dako dedikazio guztia, hori da. Nik uste dudala zerbait betetzen haguna, ez? Gainera horre gaitu bijako
lagunartien igaroteko momentu batzu direzela, eta azkenien bizimodu edo daroi egunerokotasunetik deskonektetako modu bat. Eta gainera, lotu geike euskal dantzak azkenien direzela euskal kulturarekin identifikatzeko edo lotzeko zeo zer, orduan nik esango neuke nire identitatearen parte dela be bai.